Usurbilgo Lartzandieta baserrian gaude. Usurbilgo udala eta Behemendi elkarteak baserri konpostaren egitasmoa abiatu berri dugu. Egitasmo honek Usurbilen sortzen den hondakin organikoa herrian bertan kudeatzea du helburu. Usurbilen 2009tik ari gara hondakinak atezate biltzen eta ordutik dugu martxan Zero Zabor programa. Usurbilgo udala bere eskumen eta ahalmenen arabera hondakinen kudeaketa arduratsua eta iraunkorra du helburu eta egitasmo hau baserri konposta beste urrats bat gehiago da norabide horretan. Behemendi elkartearen helburuetako bat nekazal eremunerako zerbitzuak sortu eta antolatzea da bertako biztanleen beharrei erantzuten dielarik. Hauetako adibide garbi bat dugu gaur hemen Usurbilgo udalarekin aurkezten dugun baserri konpostgune hau, non bertako baserritarraren lana osatzen delarik. Baserri konpostak bi oinarri dauzka. Batetik Usurbilen biltzen den bi hondakina eta bestetik Lartzandieta baserriko eremu hau. Hemen duguna konpostaje planta txiki bat da. Urtean Usurbilen 700-800 tona bi hondakin biltzen ditugu eta horietatik 58 tona konpostatzen ditugu hemen. Konpostatze prozesua oso modu sinplean egiten da. Bi hondakina hona baserrira ekartzen da eta baserritarrak egituratzailea prest dauka bi hondakinarekin nahastu ahal izateko. Nahasketa hori traktorearen eta volteadoraren laguntzarekin egiten dugu eta errenkada bat prestutzen dugu konpostaje prozesua has dadin. Hori ondo estali eta 4-5 hilabetean konpostaje prozesu hori egin ahal izateko. Prozesu horretan, bai temperatura, hezetasuna, aldian aldiko volteadorarekin egin beharreko lanak egiten ditugu eta hori baserritarrak lortuko luke horren ondorioz bere baserrian erabili ahal izateko konposta. Koldo egun naiz eta Lartzandieta baserrian gaude. Lartzandieta baserriaren barne, portatxuri guztiategia da, Ollasko azkuntzara jardute naiz eta Luma Gorri barnena. Hemen abiatu dugu baserri konposta proiektu berri. Hasieran gure bildurrekin funtzionatuko otezun o ez otezun, baina badirudi funtzionatzen nahi dela. Hemen daukagu abendun ustutako lehenengo froga eta egun gutxi barru posible izango dugu analizatu eta zemuzko konposta atea duen guztia. Ikusten nahi geha, kaleko organikoa konpostatzeko proiektu hau eta baserriko aktibitatea bera erabat uztargarri direla.